Jokoari dagokionean lau kuadrota erdiko txapelketa indartsu hasi da. Atzo Balmasedan Ekaitz Saralegik eta Mikel Urrutikotxeak partida ederra jokatu zuten. Bizkaitarra bat eta lau aurreratu zen, baina hala ere, Saralegik garbi zuen zer egin behar zuen partida aurrera ateratzeko. Muitu nahi nion, ez, dejadakin da behar mutxu eta behar gerri makusteko eta aurre egiten nuen, baina azkenean mitzat sufritxu eta pozik etxea. Saralegik ia beti bezala errematean asmatu zuen, baina partidak gauza interesgarri gehiago ere eskaini zuen. Eskerrakin oso ondo bilatu altura, denbora ematen zion berrio jartzeko, da nik uste hori ere oso ondo indula, partio kompleto indu da ia esan zoriondu besterik ez. Saralegik eta Urrutikotxeak ia 300 pilotakada jo zituzten 58 minututan. Garaileak bihar 8 indarrak neurtuko ditu Titinekin Logroñon. Atzo Balmasedan, Ekaitz Saralegik 22, Mikel Urrutikotxeak 13.